ni txistua jotzen hasita negoen, eta bizi ginen Sakramentunen ondoan. Orduan, jakin genduenan bazela talde bat, dantzabi talde bat, eta ez dakit zuzenean ni joan itzen, edo etorri ziren Sakramentuak nire bila, ez nuke jakingo. Baina behintzat, lehenbiziko kontaktua izan zen, uste dut aita Salvador Garmendiarekin, eta zuzenean, Sakramentuan ezautu nituen mutilak dantzabik ezautu nituenan. Nolabait taldeko zaharrenak, 16 eta 15 urte edo, baina zaharrenak ginen, Ramontxo Bazola eta ni ginen. Txistulariak ginen besteak, baina pixkat zaharxegoak. Eta Sakramentu haiek aldein zutenean, garai hartako ni nebilen ohargien inguruan. Eta orduan hartu genduen ensaietzeko tokia bezala ohargia. Eta pasa ginen ohargira. Baina oraindik mutila bakarrik. Bestaldetik korazonistan inguruan zebilen beste talde bat, eta Jose Ramon Arteta zebilen haiekin, neska talde bat, neska bakarrik. Eta momentu batean nola, ez duke jengo, nola izan zen, baina elkartu ginen eta hasi zen neska mutilen taldea. Nire ustez, garai hortan, dantza talde bat nolabait euskalduntzeko, euskal zaletasuna sortzeko toki bat zala. Bazien taldekoak, batzuk oso euskalduna ziren, basarritarrak bazien, Amarotzaldekoa ziren, mutil gehienak, eta Izaskun auzokoak. Orduan, Izaskun auzokoak gehiago ziren erraldunak, basarrikoan jakina euskalduna ziren. Esate bateko txarramako bat bazan, eta Amarotzeko beste basarri batekoa, eta bazien. Haiek euskaldunak eta erdaldun asko, orduan pentsatzen dut dudarik gabe giroa erdalduna izango zala, gara egiten. Guzti eta hasieratik da eskursio guztietan kantatzen dula, debekatuta zeuden kantak, eta hori bai, nik uste betidanik, iruditzen zait. Ikurriña asuntoa ez, orduan ez, baina bestela bai. Nik kantatuet orain da gutxi abesbatz batean, eta 15 urte pasata pikutara joan da. Eta hori oso normala da abesbatzetan behintzat. Dantzabi taldeak dezente daude iraunkorrak, garai batekoak oraindik badaude. Orduan badirudi horrezago dala, baina ez dakit zein dan sekretoa. Horrek esan nahi du, beti ondala erreleboa ondala, nolabait. Zatik gu utzi genduen, beste batzuk hasi ziren, gero beste batzuk, eta generazio pasadie, eta oraindik hor da, ez dakit zorionak, baina ez dakit zer josan hortaz. Txistulabi oso kaskarra izan naiz beti. Eta orain ere jotzen dutenean, beste arraimoan, baina beste babesean, bakarrik ez. Orduan, ni jotzen nuen, Ramontxo eta ni bakarrik ginelako, eta baina ni segitun urrengo txistulari bat euki gendunean nire jautzi nuen. Eta ni dedikatu nintzen pixkat antolatzea aktuazioak, nola inbertzien, nola sartu, nola atera, joaten nintzen alako zinean egin behar dugu, teatroan, joaten nintzen aurretik ikustea, sarra nola zien, eta dana idatzi eta dibujatu, eta preparatzen duen, pixkat arintasuna emateko saioi, olako gauzetan ibiltzen nintzen. Gure eskutatik asko pasazien, mutilataz guatzen naiz gehiago, baina ez egit, segurena zerrendatan agertuko zenbat jende ezautu deu, batzuk iraundu dute besteak ez, baina asko pasadie. Ohargiko garaian ensaiota jende asko izaten gendun. Gero evoluzio bat egon zen, eta euskalduntzen joan zara taldea dudarik gabe. Eta hori izan zen evoluzio normal batean tokatu zena. Eta bai, nik uste hasierako taldea eta handikan urte batzutakoa askoz euskaldunagoa zela hasieran baina. Nik ez dakit noaino joan, izpasterrea joan ginen esate bateko, baina Jose Ramon Artetan goazalako.
eta izan genduen oso saio dano goatuko gea bizitza guztian, bukatu eta diba bota ziguten, baina asko. Sekulako txaloak izan ziren, eta ba, bueno, Ispastero esaten dut, ez dakit noaino joan ginen, baina urrutia etzaitokatu joatea inoiz. Gure erreferentea ziren batez ere Goizaldi. Goizaldi izan talde hona, Donostikoa, eta alde batera eta beste beltzezana. Eta anekdota bezala edo, Ramotxo Bezolatanei bizikletan joan ginen Maulera, ez, atarratzea. Goizaldin saio bat ikustea. Bizikletan atarratzea. Nola geneukan espatantzabi oso onak, eta launako zoragarri bat egitezan, nesken dantzak ez zeuden. Eta mutila betetzen zuten espektakuloa, eta neska ziren pixkoa betetzeko ez bait zeuden nesken dantzak, dana mutilenak ziren. Eta orduan inori ez zitzaion okurritzen neskak mutilen dantzak egitea, etzak sartzen hori. Dantzak dezente ezagutzea, musikak ere ezagutzea, jende asko ezagutzea, hoi dana alde positiboa aldetik. Bestela, ez dut esango nik, han euskal zaletu nitzenik baita be, baina izan parte bat, biztako parte bat izan zen, eta ez dara gehiagi aldatu. Hau da, zabaldu du, askoz dantza gehiago, askoz musikari gehiagoekin, alde askotan, baina iruditzen zait, ikusita beste talde batzuk, mantendu dela pixkat euskal dantza klasikoetan. Iruditzen zait, ez dakit segur dela da. Lehenko honen ikusi nuen alurreko bat hemen berastegin, eta beste zer da, eta telebistan ikusten dien aktuazio batzuk, ez dute asko ikusi behar garai bateko euskal dantzak. Nik guztia ikusten ditut. Ez dakit ze aportatzen duten, ez dakit bideo hori hoberena da nala, ez dakit, baina, onartzen ditut. Zoritxarrez, 100 urtekoa ez detela ezagutuko.